Zer da guztiak, ebentxe, ari gara pixka bat mankeatzen, baizarekin eta oitekia punteria. Horrekoan, modu estremoan jolazen ari nintzen eta probak egiten nintzen. A ber, baizarekin eta tomajokarekin erabitu magia, patxa! Tatxan! Eta atzetikan eman didate, baina tira berren du. Ekarra izkizuek partidako klipirik interesgarrenak, alegia apunteria honena, hortxe, apunteria honena dudala, apunteria mejoratu dudala ikus dezazuen eta begira, hortxe, apunteria bai, baino zulor ere bai. Eta partida zati honetan, WTF momentu batzuk, izate baterako usten dut danez, orain gertatuko zaidana, a ber, hortxe, nire taldeko zentinelak niri akatzen dau, ez dut ulertzen zer gertatu den, aurrera noa, baten bat datorren edo ez, eta frankazo bat nire taldekoak, ezin nahi izan. Eta urrengo klip honetan, han elaragoita marabarekin jolazen ari naiz, baita ere hijaketeko mapa hijaket, eta hemen txari naiz pixka bat kanpeatzen, bai kanpeatzea ez satelitua, eta hortxe nire taldeki da ikusten ditu, bestalen joa, eta kasualidadez granada bat pegatzen didate, eta nire, bai, oso errenkorosoa naiz, jajaja. Hoxe, hori bueltan, eta hortxe ikusten zen masakrea egingo doan momentu batean, eta hortxe, WTF momentua, eta nire taldeko berdinak jatzen dut diadiz, earki, eta hortxe hiltzen naiz miserablemente. Partida horrak joan zen eta situazioa ikusita nola zegoen, alboko lekutik jotea erabaki nuen ikusteko nundi zuen, eta aitu ondo. Ni, ze ote zen hori, fokak edo txakurrak edo katuak edo gauza estrañoak. Hortxe, mai gainean igota zegoen txakurrak akabatzen, eta nire bengantzatxoa harrapatuko nuen txakurrak ez baitira akatu behar. Hala, te voy a hacer la cabeza! Eta horrelaxe, urrengo arte, aio!